egiten ihes egitea lortu du. Handik gutxira, txefek barreak entzun eta mutil batzuk harrapatu ditu odeiri baloiaekin jotzen. Borroka latza izan du haiekin. Eta etxera bueltatzean, Jon ikusi du nezkekin. Herri honetan edukazio gutxi dela ematen du. Zuk okerrazita ukabilez, kontua azkar zuzendu. Ez litzateke hau gertatuko, nahiko nuke nabarmendu. Gure anaia bere garaian, ondo zainduko bazendu.